Kaixo artistak, honen ator nire hirugarren moduluko antxoa zuei azaltzera. Beitu, nik ja azalpen guztiak eman nituen, ezta? Zer egin behar den hemen, atzera elikadura evidentziatzea, nola bideotutorial bat grabatu behar dugun eta guzti, baina nik gero nire bideotutorialean akats batzuk izan ditut. Nik aukeratu nituenak izan ziren DATQuiz eta Kahoot, matematikako gehiketak eta kenketak aurrera eramateko non etxera elikadura ikusten den, bai DATQuizen eta baita Kahooten ere, baina bigarrena dinot Kahootarena enuen ondo azaldu, zein aproposa den Kahooten. Umeek Kahoota behin eginda taldeka eta oso divertigarri, gero Excel bat ateratzen dugula eta hor atzera elikadura dagoela non 10-etik zenbat ondo eta zenbat txarto dauden, eta banan Excelean gero ikusten da, beheko pestainetan ikusten da galdera bakoitzean zein taldek egin duen txarto, zein pertsonak egin duen txarto, eta zein ondo. Eta gero ere atzera elikaduraren bideoan ahaztu ere egin zait alde onak eta alde txarrak. Ze abantaila eta desabantaila dituen. Orduan berriro grabatuko dut eta ea horrela ondo dagoen, baina zuek ikustea nik ere txarto egin dudala. Eta ea lagungarri egiten zaizuen. Ados, gogoratu aurreko bideoan, non hirugarren modula azaltzen dudan, beste guztia azalduta dagoela, orduan berdina da. Ados, ondo ibili eta gora bideak.